Primeran, bebi. 76 Kronobidaiak. Gaur, asteazkena, zinemari buruz hitz egiteko tartea. Egunon, Ikerne? Baita zuri ere? Zer dakartzu? Astero bezala, 2 film aukeratu ditut haiei buruz hitz egiteko, eta biak lotzen dituena da, nola erabili duten denboraren kontzeptua, ezta? Denborak eragindako hausnarketa. Ara? Bai? Eta denbora ardatza hartuta, kronologikoki aurkeztuko ditugu. Honena izango da, ze denbora aipatzearekin batera, pentsatu dut denbora hori oso normala ez dela izango film horietan, ezta? Bueno, normala zer den, tira, hasteko klasiko batetik abiatuko gara. Robert Zemeckisena. Horrek Forrest Gump ere zuzendu zuen, ezta? Alaxe da bai. Hemen protagonista gazte bat da, lagunduena zorotzat hartzen den zientzilari bat. Zientzilariak denboran bidaiatzeko makina asmatu du. Makina bitxia, DeLorean auto bat delako. Orduan, etorkizuneko autoa ematen zuena. Ateak goraka irekitzen ziren, ezta? Bai, gaztea autoan sartu den orduko terrorista batzuk ditu atzetik, eta ihes egin behar du. Autoko botoi bat sakatutakoan, 1955 agertu da. 30 bat urte lehenago, ezta? Hori da, bai. Filma gaztentzako komedia horietako bada, baina joko interesgarriak planteatzen ditu. Esaterako, buelta ematen dio denboran bidaiatzearen paradoxari. Atxiteren paradoxa. Edo amamarena, ezta? 1955 dagoela, ezagutu ditu protagonistak bere gurasoak, haiek elkar ezagutu zuten orduko. Eta aleginak eta bi egin ditu harik eta gurasoak maite mintzea lortu arte. Alegia, beragatik izan ez balitz, etzela jaioko. Olako zeo zer bai. Bigarrena. Bigarrena da, Christopher Nolanena. Nik hau ikusi nuen ez geroztik, gorrotoa diot aktore nagusiari. Gaixoa, zerru izango du berak, estresatu egin nintzen. Niri maixulana iruditzen zait. Film honek ez du denboraren hausnarketa planteatzen, izan ere berez historia arruntzat ere argenezake. Bitxia da baina bere egitura narratiboa, zebi hildo jartzen ditu. Batean, zuri beltzean ekintzak ordenan kontatzen ditu, normal, esan dezagun. Bestean, koloretan, estenak atzeko zaurrera doaz, maixuki lotuta. Ni galdu egiten nintzen. Bai, ez da erraza. Denborak ematen dituen erreferentziak galtzen direlako. Nolabait, estena baten amaiera delako aurrekoaren abia puntua. Azkenean, 2 hildo narratiboek bat egiten dute filmaren amaieran. Zoragarria. Gainera, morroiak, argazkiak eta tatuajeak egiten ditu, ezta? Berak ezin ditu oroitzapen berriak izan, kolpe baten ondorioz. Hori dela eta gauzak gertatzearekin batera ahaztu egiten ditu. Eta horregatik argazkiak eta oharrak egiten ditu. Eta gauzarik garrantzitsuenak tatuatu egiten ditu gorputzean. Oso ondo. Datorren astean zer ekarriko diguzu? Bueno, pentsatuko dugu zerbait. Ordura arte ba. Bai.